estamos en la lucha. Bueno, Arsasun gertatzen dena da, maiatzan hasi ginen, ja egun batzuetan, bi medikuak izaten genituela 10.000 biztanle atenditzeko. Eta ja, hor piztu zaien alarma guztiak, eta ja hasi ginen mobidak egiten. Lau personei eman zioten plaza, baina lau hoietatik bi excedentzia hartu zuten eta besteak asuntos propios edo ez dakiz zer. Orduan bakarrik hartu zuen plaza persona bat. Eta orduan hortik aurrera pues betetzen da utxunea, betetzen da pues ez dakiz ze polsa dagoen, pues ez dakit ordu extra edo ez dakiz zer egiten duten eta hortik etortzen dira pues Altsasura pues lana egitera. Eta orduan pues ja egunean izaten dira lau persona, bost, baina askotan izaten dira persona desberdinak edo pues ezin da plan bat egin zeren ez dira bere plazak. Pues esaten dute uztailan aterako dutela berriro epea, pues dakit ea norbaitek hartzen duen, baina Iruñatik esan digute gerta daitekela gauza bera berriro pues esatea, pues hartzen dutela excedentzia edo ez dakit. Plantilla minimoa ez da guk uste dugula, da 7 persona eta erdi. Osea, dira 6 medikuak eta gero bat eta erdi pediatra. Nafarra maila 600 ez dakit zenbat biztanle daude. Osasun maila pues ez dakit izaten dira medioak eta gauzak, ez? Eta orduan zergatik den hain arazo haundia 10.000 persona zaintzea, osea, ez dakit, ez dugu ulertzen zer, osea, ze zaila den hori betetzea. Non dago arazoa hau konpontzeko?